Kaixo neskamutilok! Ei, badakizu ez egun izan zen atzo? San Juan gaua izan zen. Urteko gau luzeena. Bai. Eta zeozer berezi egin zenuten? Beste urteetan, badakizuanez, Arangurenen ospatzen da. Eta zu handia egiten dute, udari ongitorria emateko. Handia ez. Erraldoia! Uda honetan, festetara joan beharrean, mendira joango gara. Atzo, San Juan gauean, Ilzoko tontorrera igo nintzen lagun pare batzuekin. Izarrez betetako zerua ikustera. Lirutatuta geratu nintzen. Dudari gabe, udako aktibitate gogoenetarikoa da. Mendira joatea, izarretatik gertuago egoteko. Manta pare bat hartu, bokata bat azaltzeko eta disfrutatzera. Izarrak, planetak, ilargiak, konstelazioak... Ai. Bueno. Gai ez aldatzen. Gaur, ipuin oso polita daukat gaur zuekin irakurtzeko. Asko gustatu zait. Eta uste dut, asko ikasi dezakegula ipuin honetatik. Beraz, adi egon lagunok. Zer gertatzen zaie Lolo eta Ritari? Lolo eta Rita oso desberdinak dira. Lolo bola somorro bat da, eta Rita aldiz ipurtargi bat. Lolok janzki sendo eta erankor bat du, eta Rita ordea arin eta delikatua da. Lolos kamuflaiaren erregea dela esaten dute, eta Ritaz inor bezalako dizira duela. Lolo oso praktikoa da, oinak beti lurrean ditu. Rita irudikorra da eta iretik azkaregan egiten du. Berak beti dena kontrolpean du, eta bat-batekotasuna ari gustatzen zaio. Lolok Rita zintzo eta jotagarri ikusten du. Ari burujabe eta misterotsu iruditzen zaio. Lolok eta Ritak desberdinak direla sentitzen dute. Horregatik gustoko dira. Baina egun batean, bat-batean Ritak Loloren jantzia gogorregia dela nabaritzen du. Eta Lolok ark gehiegi dizdiratzen duela. Lolok Ritak bizkorregi egan egiten duela uste du. Eta Ritak Lolok dena beti kontrolatu nahi duena. Orain Lolok agian zintzoegia dela pentsatzen du. Eta Ritak Lolo independientegia dela. Lolok Rita oso berezkoa esote den galdetzen dio bere buruari. Eta honek hainbeste misterioz aspertuta dago. Lolok eta Ritak oso desberdinak direla sumatzen dute. Horregatik molestatzen dira elkar. Horrela, egun batean, bat-batean Lolok bere armadura pizka bat biguntzen saiatzen da. Eta Ritek beti argitzuena ez izaten ahalegintzen da. Lolok gidatzen da eta eramaten uzten da. 20 alditan behin. Eta Ritak hegaldi erritmoa txikiagotzen du apur bat. Ritak Loloren une independiente eta misteriokoak errespetatzen ikasten du. Eta Lolori Ritaren improvisaziorako ahalmenak berriro grazia egiten dio. Lolo eta Ritak hain desberdinak direla sentitzen duten arren, asko maitatzen dira.
berria, Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen eroria, trikitisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez, piperrak irensten egon ta gauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Iaz egin nuen lagun berria, Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen eroria, trikitrisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez, piperrak irensten egun ta gauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen eroria, trikitrisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez, piperrak irensten egun ta gauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez, beste egun bat gehiago mesedez.